eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eskerrik asko Lumafest jaialdiaren lehenengo edizioaren lehenengo saio honetan parte hartzera animatu zareten guztioi, eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura zuzendaritzari eta baita Koldo Mitxelena kulturuneari ere, eta eskerrik asko hau posible egin duen talde guztiari, eta noski gure lehenengo gonbidatuari. Ongietorri, Paula. Zer modu zaude? Ondo. Urduri? Pixkat bai. Pixkat bai. Bueno, hasi baino lehen ohar batzuk dauzkagu zuentzat. Alde batetik hemen zaudeten hoi esan segurtasun neurriak mantendu behar direla, bera saiatu tartea mantentzen, maskarilla musukoa momentu guztian neuki jarrita, eta etxetik saioa jarraitzen ari zeaten hoi, hizkuntza aukeratzeko aukera duzue, badakizue. Hau da, online aldibereko itzulpena eskaintzen ari gea, eta sartzean menuan munduko bolatxoan sakatu behar dezue, eta bertan nahi dezuen hizkuntza aukeratu. Hemendik ere aretoan bazaudete eta itzulpena eskatu nahi badezue, Zoom bidez itzulpena eukiko dezue. QR kodigo bat dago eta taldeko edozein pertsonari eskatu eta emango dizute. Hasteko elkarrizketa labur bat egingo diogu Paulari, baina gero noski mikrofonoa irekiko dugu. Aretoan zaudetenok parte hartuko dezue eta gero etxean dauden pertsonak ere, eta nola parte hartu etxetik. Alde batetik txat ikurra daukazue, bertan sakatu eta nahi ezuena idatzi edozein iruzkin edozein komentario. Bestalde, preguntas y respuestas edo galderak eta erantzunak ikurra ere badago, eta hor sakatzen badezue Paulari egin nahi ezkio zuen galderak idazteko da, eta horiek gero berari transmitituko dizkiogu. Eta azkenik badakizue topaketak oso irekiak izatea nahi degula, oso parte hartzaileak, horregatik gonbidatzen zaituztegu sare sozialetan partekatzea Luma Festivala, hashtaga edo traola erabiliz. Eta, aipatu behar dut, Sofka Grabowska arduratuko dela Augustia moderatzeaz, beraz eskerrik asko, berari ere, eta animo. Eta besterik gabe hasiko gea. Ezakit konturatu zeaten, baina sartu garenean musika zegoen. Norbait fijatu da, bai? Ze musika izan da hori, Paula? Ezakit. Ez naiz konturatu. Zuk aukeratu zenun playlista, ez? Bai, egia da, baina nola nago hemen sartuta ez naiz konturatu. Musika entzun dut, baina ezakit zabesti izan. Hau sartzen zea galdera azkar batzuk erantzutea? Bai, noski. Musikarekin idazten duzu? Segun eta zerari naizen idazten. Agian estena oso berezi bat bada, behar dut isiltasuna. Baina bestela gustatzen zait. Eskuz edo ordenagailuan idazten duzu? Ordenagailuan. Bestela gero zuzenketa prozesua oso luzea izango litzateke. Eta noiz idazten duzu, goizean, arratsaldean, gauean? Gauean gustatzen zait, baina orain arratsaldetan idazten dut, gauetan lo egin behar dudalako. Izenburua hasieratik jartzen duzu edo lan aurrera egin ahala edo amaieran? Segun eta historia, batzutan izenburuak etortzen dira batean, ia konturatu gabe eta beste batzuetan pentsatu behar dut eta agian amaieran etortzen dira. Nun idazten duzu? Uste ez dugula komentatu ez? Etxean, liburutegi batean, kafetegi batean? Etxean gustatzen zait. Nire txokoa daukat eta hor nire liburuak daude, nire marrazkiak eta hor liburu zinguratuta idazten dut. Zuzentzea prozesuan zehar egiten duzu edo amaieran egiten duzu? Pixkanaka zuzentzen dut, baina gero bukaeran berriz zuzenketa potoloa egiten dut. Eta nork zuzentzen du? Zuk zeuk edo beste pertsona batek? Ez, ni neok gero, editorial batean prozesu horretan beste norbaitek zuzentzen dizu, baina gehiengoa hasieratik nik egiten dut. Orain galdera potolo bat dator, sakona, estrategia edo inspirazioa? Inspirazioa. Normalean bai, baina justu latintaken osune liburuarekin estrategia izan zen.
Hala ere, ikusi dut, batzutan adibidez, sare sozialetan partekatu dituzula hola oso eskema edo oso gidoi landuak, ez? Bai, baino normalean idazten dudanean egiten dut. Orduan, esaten dute mapa eta brujula idazleak daudela. Brujulako idazleok ez dakigu nun bukatuko den historia, eta mapakoek ordea bai. Eta ni brujula konsideratzen naiz, baina batzutan mapako gauzatxo txikiak egiten ditut, eta idazten dudan bitartean eskemak egiten ditut, eskaletak, grafikoak, bai, baina da prozesuaren zehar. Eta mapakoek egiten dute idatzi aurretik. Eta latintak genozune zentzu horretan salbuespen bat izan da. Bai, hori guztiz mapa izan zen, hasieratik banekien nola bukatuko zen, eta banekien kapitulo bakoitzean zer gertatuko zen, eta normalean ez zait horrelakorik gertatzen, eta momentuan erabakitzen dut. Baldezu superstiziorik idazterak orduan? Ez asko, bai, bat badaukat. Historia bat bukatzen dudanean, azkeneko kapituloa kandel bat piztu eta idatzi behar dut. Ez dauka arrazoirik, gustatzen zait eta ambientea izateko. Baina kandela berezi bat edo edozein? Ez, edozein kandela. Edozein, bai. Kuriosoa. Eta bukatzeko aholku bat idazten duten pertsonentzat, idazten hasi direnentzat edo idatzi nahi dutenentzat? Nire ustez, gomendiorik onena zera da, nahi duzuenari buruz idatzi eta presarik ez izan. Presarik ez izan. Bai, batzutan gertatzen zaigu idazten dugun hori presa daukagula liburu bat argitaratzeko prozesua oso luzea delako. Lehenengo idatzi, gero berri idatzi, gero zuzenketa, gero editorialek erantzun behar dizute, eta prozesu horretan urteak pasatzen dira. Orduan normalean presa dugu. Eta batzutan presa hori txarra da. Eta edozein gauzatarako bere momentua dago eta pazientzia eduki behar da. Oso ondo. Bueno, orain Paula aurkeztuko dugu. Hau normalean hasieran egiten da, baina jaialdi honetan ere pixka bat formatua aldatu nahi dugu. Beraz, Paula Gallego ezagutzen ez dutenentzat eta pentsatzen dut gutxi daudela hemen, laburki gaurko gure egilea aurkeztuko dugu. Zalantza badaukat, Paula, Donostiarra edo Andoaindarra? Andoaindarra. Andoaindarra. Bai, Andoainen bizi naiz eta bai. Baina Donostian jaio zinen. Bai, ospitalean. Ospitalean. 1985ean jaio zinen, eta irakaslea eta filologoa ere zea. Haur irakasle gradua dezu, hezkuntza bereziko espezialitatearekin, eta baita Espainiako hizkuntza eta literatura gradua ere. Gainera, marraztu ere marrazten dezu, eta askotan zuk sortutako irudiak erabili izan dituzu zure testuak irudiztatzeko. 17 urte zenituenean idatzi zenuen Kristal La Guerrera Esmeralda eleberria, eta honekin Sevillako Ateneoaren gazteen novela sarian finalista izan zinen. Geroztik Crossbooksekin Planeta taldearen argitaletxea, Kiwi argitaletxearekin eta Eskarlata argitaletxearekin argitaratu dezu. Zure izenburuen artean, Imperfecta Armonía, 13 horas en Viena, 3 noches en Oslo, Respira, 7 semanas en París, edo Una tormenta de fuego aipatu daitezke, besteak beste, eta 2021ean 3 liburu atera zenituen. Urte berean 3 liburu. Bai, hoi COVID-aren kontuagatik izan zen, ze berez latintaken osune 2020an atera behar zen, baina COVID-arekin atzeratu zen, eta orduan urte berean 3 izan ditun. Eta 3 liburu horiek aipatu dezun latintaken osune, Nuestros días en Bravelands eta Una tormenta de cenizas izan ziren. Eta laster apirilaren 18an okerez banago, beste izenburu bat aterako dezu, beste liburu berri bat, La princesa de invierno. Zeo zer aurreratuko diguzu? Bai, bilogia bat da, 2 liburu izango dira. Bilogia Hielo y Traición deitzen da, eta fantasiazkoa da. Eta fantasia mundu horretan, feminismo asko dago, pertsona grisak,
eta erabaki arriskatuak hartzen dituzten pertsonak. Adi egongo gara eta gerturatuko gea liburutegietara eta liburu dendetara. Ondoren galdera orokor batzuk egingo dizkizut edo galdera hola generalak ez. Hainbat gauza aipatu ditugu, irakaskuntza, filologia, literatura, arte plastikoa. Zein da zure benetako bokazioa, Paula? Idaztea. Baina nire ustez irakaskuntzaren munduaren eta idazteren munduaren artean harreman handia dago. Ze irakasten duzunean zerbait transmititzen duzu edo behintzat saiatzen zea. Eta idazten duzunean berdina gertatzen da. Publikoa zeharo desberdina da, gela batean egon edo liburu batean, baina helburua soziala da. Eta bitan badago antzeko zerbait. Hori ere galdetu nahi nizun, orain irakasle bezala lan egiten duzu, zer pentsatzen duzu gazteen? Oso beharrezkoa da. Ni lengua eta literatura irakasten ditut, eta nire ustez badaude bi liburu mota. Liburu klasikoagoak eta gero gaztei benetan interesatzen zaizkien liburuak. Batzutan biak dira eta liburu klasikoak interesatzen dira eta oso ondo, baina gu irakasle bezala ere bestelako liburuak ere eman behar dizkiegu eta ahalbidetu behar dugu horietan murgiltzea eta pasioz bizitzea eta beste motako liburuak, daude klasikoak alde batetik ez eta? Bai, batzutan badirudi liburu bat edo bestseller bat ez dela ona izango. Eta agian itxuraz oso sakonez den liburu batek oso gai sakonei buruz hausnartzeko aukera ematen dizu. Eta normalean jendeak ez da konturatzen. Zure kasuan, Paula, idazteko bokazioan eragina izan alzuen Aibez irakasleengatik jasotakoa edo bestelako iturri batzuetan bilatu zenun? Bai, nire gurasoek ipuinak irakurtzen zizkidaten txikian nintzenean, nahi ere ipuinak asmatzea gustatzen zitzaidan, eta bai aurrezkuntzan, lehen hezkuntzan eta institutuan ere oso irakasle onak izan dituen literatura arloan. Lehen hezkuntzan bereziki Javier izeneko irakasle bat izan nuen eta berak liburuak oparitzen zizkidan, eta ez ziren liburu klasikoak ziren. Nei beldurrezko liburuak gustatzen zitzaizkidan eta horiek oparitzen zizkidan nik irakurtzeko eta oso oroimen ona daukat. Jaialdia antolatzen ari ginenean, pertsona batek baino gehiago esan zigun, ezagutze dituela zure ikasleak izandako nerabeak edo gazteak, eta benetan eragina izan dezula haiengan interes hori pizterak orduan, ez? Pentsatzen dut horrelako komentarioak ere zuri iristen zaizkizula, eta zer sentitzen duzu horrelakoak entzutean? Oso gauza polita da horrelako komentarioa jasotzea eta grina hori transmititzea niretzako garrantzitsuena da. Eta, jungo gaiaia pizka bat gerturatzen gaurko aukeratu egun. Eske gazteen mundua ez da ulertzen Bookstagram kenduta ez literatura arlo horretan, ez? Eta, kritikak batzutan gaizkira ematen dira, beste batzutan hobeto, baina onak dira ere bai, eta normalean jendea Bookstagramen nahiko jatorra da. Osea, ez dizute reseña edo kritika negatibo batean etiketatzen, batzutan bai. Baina ez askotan gertatzen eta idazten badizute gauza onak esateko da. Eta interakzio hori kenduta ez litzateke berdina izango. Niretzako oso baliotsua da eta beharrezkoa da ere bai, ze interakzio horretan oso gauza politak suertatzen dira eta ideiak ematen dizkizute ere bai eta beste emozio batekin bizitzen da prozesu guztia. Normalean oso prozesu bakartia da, baina sare sozialetan konturatzen zea zure inguruan jende piloa dagoela zuri irakurtzen eta zurekin disfrutatzen. Eta horri kentzen badiogu ez litzateke berdina izango. Bai, nik ere horren inguruan galdetu nahi nizunez, pixkat
sare sozialen erabilera moduz zabalago batean ikusteko, zen egia da, zure kasuan ez dela bakarrik behin liburu ateratzen denean jasotzen esun erantzuna, baizik eta askotan, lehen aipatu egun bezala, prozesuan ere juten zea partekatzen gauzak, ez? Eta hainbat idazlek horrela egiten dute, zergatik egitezu, edo pentsate jarraituko dezula, zentzuri gauzak emate dizkizu gauza honak. Bai, normalean prozesua konpartitzen duzunean, beste aldetik feedback jasotzen duzu. Eta sortzen den elkarrizketa horretan lagun batekin sentitzen zea, bestela prozesua oso bakartia da, eta badituzu laguna komentatzeko, baino azkenean zure etxean zaude, zu bakarrik idazten, eta kontatzen badezu eta jendea zurekin emozionatzen bada, eta pozten bada, eta ze gogoak dituta ateratzeko, eta zer izango da, eta komunikazio magiko bat sortzen da, eta niretzako hori esplotatu behar da, eta horretaz baliatu behar gea. Oso ondo. Barkatu. Beste galdera bat jaso dugu online, eta golotuta serien kontuarekin, ez? Zure kasuan nola izaten da ikusteko edo irakurtzeko prozesua, aurretik irakurri behar dezu liburua edo seriea ikuste dezu aurretik eta gero liburua bilatze dezu? Normalean lehenengo liburua eta gero seriea, baina batzutan alderantziz gertatu da, eta era berean disfrutatu ditut, segun eta ze liburu, baina horrela ere alderantziz egin dut, eta, klaro, serie bat ikusten baduzu eta esate duzu, zer dago honen atzean, eta nola islatzen da hau paper batean. Eta kuriositate horrekin liburura zoaz, eta agian desberdina da, baina beste era bat da hori disfrutatzeko. Zer gehiago? Igual txorrada bat da, baina nin, zuk ze puntutaraino daukazu harremana, adibidez, zure liburua publikatzen o liburua entregatzen dezunetik, ez? Gero portadarekin ze lotura, ze puntutaraino produktua da zurea edo non galtzen dezuzu kontrola eta portada aukeratzeko hortan, ze azkenean liburuak nahi gertatzen zait askotan, juten naizela ze irakurri eta zerrez, eta batzutan entzuten dituta aholkuak liburu dendan, baina beste batzutan ardoa erosten duten bezala portadagatik edo tipografiagatik, osea, reklamo bat da azkenean portada. Orduan nahi da jakin, zure kasuan, aber badagoen harreman hori edo ez, edo nola izaten dan? Badakit oso prozesu desberdinak daudela segun eta ze editore duzun edo ze editorialean lan egiten duzun. Baina orain arte nik zorte handi izan dut, adibidez Latintaken Osuneren kasuan, nik ideia batzuk botan itun, normalean txosten bat idazten duzu eta esate duzu, begira, kolore hauek ondo gelditzen dira, hau simbolo bat izan daiteke, gauza proposatze dituzu, ideia zaparrada batekin, eta gero Planetak 3 portada erakutsi zizkidan, portada horietan tonuak aldatzen ziren, eta portadaren neska, eta horietatik nik aukeratutakoa eta hori erabaki zen. Eta horretan, prozesu horretan bai parte hartu nun. Beste kasutan, parte hartzea txikiagoa da eta zuk esate duzu, preferientzia hauek ditut, baina gero emate dizute beste gauza bat. Eta badaukat beste portada bat oso berezia dena niretzako, dala 7 Semanasen Parisen portada, ze portadan bi neska daude musu bat ematen, eta gauza oso bitxi bat gertatu zen, eta irudi horiek bilatu genituenean ez zeuden horrelako irudi politak. Neskak bikoteak baziren adiskideak ziren, ez ziren bikotea. Eta orduan bi lagunei eskatu nien, aktoreak dianak, eta sesio bat egin zuten, eta horietatik bat aukeratu genuen portada egiteko, orduan hori ere oso berezia izan zen. Eta azkenekoaren kasuan, La princesa de inviernon, nik aukeratu nuen ilustratzaile bat, Inma Moya,
oso ilustratzaile ona da, asko gustatzen zait eta bere lana pilo bat miresten dut. Eta berarekin hitz egin da, esan nion, beira, gustatzen zait, hau ez, nahi duzun egin ze dena politaterako da. Eta Inmak izugarrizko lana egin du eta portada izugarri polita izan da eta asko gustatzen zait. Eta orduan, segun eta zein den zure editorea, segun eta egoera eta liburua, baino zurekin guztiz ados nago eta portadarengatik liburu asko erosten dira. Eta hori ere oso ondo dago egitea. Bai. La tinta que nos une liburuan ere, daude beste, rekurtso batzuk, ez? Grafikoak portadaz gain, adibidez, kapitulo batzuk negritan edo kursiban daude, juten dira tartekatzen, ez? Pertsonaiaren edo ikuspegiaren arabera, eta kapituloen izenburuak ere badauka hola kaligrafia moduko bat. Hortan ere parte hartu zenun hori erabakitzerakoan? Ez, kontatu ziaten hori egin nahi zutela eta esan nien aurrera, ze oso ideia polita da, erakutsi ziaten eta erakutsi ziaten lehenengo borradore hori izugarri gustatu zitzaidan, orduan hori gelditu zen eta oso polita gelditzen da. Kaixo, bi galdera ditut, eta lehenengoa da zer eduki behar du liburu batek zuri gustatzeko, eta bigarrena da idatziko zenuke liburu bat euskaraz. Bale, lehenengo galderari dagokionez, pertsonaien aldetik pertsonaiak bereziak izatea gustatzen zait, eta normalean pertsonai grisak bilatze ditut. Edo antieroiak direnak, edo eroiak direnak, baino iluntasun puntu bat duten pertsonai horiek. Eta euskarari dagokionez, pilo bat gustatuko litzaidake, orain arte niretzat idazten ditut gauza laburragoak, agian olerkiak edo hausnarketa txikiak, baino ez publikatzeko modukoak. Eta agian etorkizunean, izan daiteke. Zailagoa da, euskeraz publikatzea eta gainera gazteentzako literatura idazten, baino erronka polit bat izango litzateke. Bai, hemen aurrean. Kaixo. Kaixo. Pertsonaiak egiteako momentuan nondik ateratzen duzu inspirazioa? Ezagutzen dituzun pertsonetik adibidez? Batzutan bai, pertsona batzutan aurkitze dituzu ezaugarri berezi batzuk edo interesgarriak diren gauzak eta gauzaietatik abiatuta pertsonaiak sortu daitezke. Beste kasutan, nahi asko gustatzen zait heroinaren pertsonaia esploratzea, heroina horretan zer dagoen gaizki esploratuta, hau da, adibidez, Aniken kasuan, Anik La tinta que nos uneren protagonista da, oso ausarta da, heroi prototipikoa da, baino aldi berean oso erabaki txarrak hartze ditu momentu batzutan, eta ia egoista da. Orduan, egoismo horren barruan zergatik sortzen den hori hausnartzea eta hori esploratzea asko gustatzen zait. Eta batzutan zerbait esploratu nahi dut, hortik abiatzen naiz pertsonai bat sortzeko eta horretarako bereziki sortuta izaten da. Eta inspirazioarena pixka bat zabaltzeko, Paula, lehen gainera esan dezu, zuk zeure burua brujula idazletza daukazula, nondik ateratzen dezu normalean inspirazioa eta nola eramate dezu inspirazio hori, ez dakite notak hartze dituzu edo egitezun mood board modukoren bat edo ez egite dezu? Normalean ideiak izaten ditut eta denbora luzez hor uzten ditut idazteko momentua idazten den arte, iristen den arte, baino La tinta que nos uneren kasuan ere zerbait berezia gertatu zen, ze liburu honetan dena oso desberdina izan zen, eta momentu horretan nik enkargu bat nuen eta eleberri labur bat idatzi behar nuen, urrian entregatu behar nuen eta ekaina zen edo horrelako zerbait. Eta batean La tinta que nos uneren ideia sortu zen, eta eleberri laburra aparkatuta utzi nuen, oso arriskatua izan zen, baino hala egin nun,
Eta hilabete batean latintaken osun idatzi nuen inspirazioagatik, osea, inspirazioa iritsi zain eta ezin nun gelditu, eta gero beste 3 edo 4 astetan beste eleberria bukatu behar izan nuen eta oso larri ibili nintzen, baino berriz errepikatuko nuke, ze batzutan inspirazioa iristen da eta hortik jarraitu behar duzu. Eta momentuan egiten ez badezu, sentitezu galtzen da inspirazioa. Claro, eske hori gertatzen zen, eta momentu horretan idatzi behar nuen. Hilabete batean idatzi zenula esan duzu. Hilabete eta erdi horrelako zerbait, bai. Oso denbora gutxi, ez? Oso azkar. Bai, ze kasu honetan banekien zer gertatuko zen, eta kapituloka dena antolatuta nuen, orduan bakarrik idatzi behar nuen. Eta kasu horretan oso denbora laburra izan zen. Ez da, normalean ez zait hori gertatzen, baino, bai. Zer gehiago? Bai, hemen berriro, aurrean, eskerrik asko. Otra vez 2 preguntas. ¿Cuál fue el libro con el que te iniciaste en la lectura? Y si ha habido algún libro muy conocido que a todo el mundo le haya gustado y a ti no. Ui, ze konpromesua. Lehenengo galderari erantzun da, Memorias de Idun, Laura Gallego García. Nire ustez gehien gustatu zitzaidan liburu izan zen garai horretan, eta ez dakit zenbat urte nituen, agian 12 edo 13 horrelako zerbait, momentu horretan beste liburu motak irakurtzen nituen, eta batzutan eskolak bidalitakoak, eta ez nituen pasioarekin bizitzen. Eta Memorias de Idun benetan pasioarekin bizi nuen, eta handik abiatuta Laurak idatzetako liburu guztiak irakurri nituen, eta gero beste liburu motak eta beste idazleak ere ezagutu nituen, baina hori izan zen abia puntua. Eta bigarren galderari dagokionez, eske nahi normalean irakurtzen ditudan liburu guztiak gustatzen zaizkit, ze bestela ez ditut bukatzen. Ez bazait gustatzen, ez dut denbora galtzen, eta hori zerekin gertatu zait. Badago liburu bat, aspaldi irakurri nuela, No soy yo deitzen da, ez dakit norena den, eta oso gai zailak lantzen zituen, eta pixkat matxista iruditu zitzaidan. Eta jendeak ez duen ikusten, baino nik bai, eta ez dakit bukatu nuen ala ez, baino ez dut oroipen ona. Ni ausartuko naiz galdera hau egitea. Matxismoa eta feminismoa eta hori. Claro, orain, novela erromantikoa esaten dezunean, zuk usten dezu horrek badaukala, gaizki egin dezakela nolabait, esan nahi, ze kontzeptu horren atzean badago ere gauza edo egon daiteke etiketa peioratibo bat. Ez? Edo oso ikuspegi edo ikuspuntu tradizional bat. Naiz eta ez hola izan, eta argi eta garbi dago, lantzen direla liburuan ere maitasun mota ezberdinak, ez? Baina nire galdera da, etiketa horrek min egin dezakela uste duzu? Bai. Gainera hau luzetik dator, lehen emakumeok bakarrik novela arrosa idazteko aukera genuen. Hoizan gure genero bakarra eta ezin genuen beste edozer idatzi, eta beti emakumeok idazteitun gauzekin zerbait kalitate gutxiagoko batekin lotzen da, ez? Eta orain arte nire ustez iraundu, eta batzutan novela romantikoa entzuten duzunean, pentsatzen duzu, historiotipikoa izango da, klitxez betea egongo da, eta gainera toksikoa izango da. Eta ez da horrela, denetarik dago, eta gainera literatura romantikoan badaukagu erronka potente bat, ze horrek eragin asko du jasotzen duten pertsonengan. Eta erromantikotik abiatuta estereotipo asko apurtu daitezke. Eta badaude literatura erromantikoan hori egiten duten idazle asko, eta bakarrik pertsonai motak aldatuta historia guztiz aldatu daiteke,
eta topiko matxista eta patriarkal asko hausten dira horrela. Latintaken osune liburuan ere egia da, ez? Horrelako topiko batzuk apurtu dituzula edo kuestionatu, ez? Bai, behintzat kuestionatzen dira eta emakumea ez da salbatua izan behar, eroia ez da maskulinoa, mutilek negar egiten dute edo negar egiteko aukera dute eta hori ere oso garrantzitsua da, ze badirudi batzutan feminismoak bakarrik emakumeentzako borrokatzen duela, baino gizonentzako ere bai. Eta horren aldetik, bai oso garrantzitsua iruditzen zait gauza horiek kuestionatzea. Azken galderarako denbora daukagu. Bai, hemen aurrean berriro. Idazten hasteko, zein da zuretzako estilorik hoberena? Adibidez, errexena egiteko. Generari dagokionez, agian istorio mota edo? Ez dakit. Niri fantasia erraza iruditzen zait, ze zure mundua denez, zure arauak dira, gero beste zailtasun kontu batzuk ere baditu, ze mundu hori sortzerakoan kontu handia izan behar dezu eta korentea izan, baino kontu zibiltzen bazea, fantasiak aukera politak eskaintzen dizkizu, ze zuk erabakitzen dezu guztia. Eta dokumentazioa egiterako orduan zure dokumentazioa da. Agian ez duzu hainbeste ikertu behar, baino eseri behartzea erabakiak hartzera. Eta nire ustez, hasteko fantasia gustatzen bazaizu ona da. Edo bestela kontemporaneoa edo erromantikoa eta bi pertsonen arteko historio bat kontatzea horrelako zerbait. Azkeneko galdera, zeinek egingo du? Zer ez dizugu galdetu, eta gustatuko litzaizuke kontatzea? Ez dakit, gauza askori buruz hitz egin dugu, Ez dakit. Bai, hemen. Gaur egun Wattpad aplikazioa oso ezaguna da, eta hortik irakurtzen duzu, eta hori, Wattpad aplikaziotik. Oain ez, baino irakurtzen nuen, eta lehenengo eleberria, autopublikatutako eleberri hori gero Wattpaden zintzilikatu nun, eta denbora luzezan egon zan, eta oso plataforma interesgarri iruditzen zait, denen arteko historia konpartitzeko, eta hortik oso idazle famatuak atera dira, orduan oso plataforma potentea iruditzen zait. Eta benetan gaurko egoerarekin eta gaurko gizartean ondo funtzionatzen duena. Galdera gehiago ez badago, pasako geha sarien banaketara, ze badakizue Luma Festivala Mikros izeneko lehiaketa bat martxan jarri genuela, abenduaren 17an iriki zen mikrokontakizunak bidaltzeko epea eta otsailaren batean amaitu zen. Guztira, bi modalitateen artean, gaztelerazko eta euskerazko modalitateen artean, 102 mikrokontakizun jaso ditugu eta gaur euskarazko modalitateko sariak banatuko ditugu. Irabazleen izenak esango ditugu eta sariak banatuko ditugu. Gainera, lehiaketa Twitter eta Instagramen garatu zen, eta gonbidatutako egileek, Luma Festivala jaialdira gonbidatutako egileek saritutako testuak aukeratu dituzte. Hau da, Paulak testuak irakurri zituen eta berak aukeratu zituen bi irabazleak euskarazko modalitatean. Horregatik berak, Paulak euskarazko bi irabazleen izenak esango dizkigu. Lehenengo sariduna Maider deitzen da, Ibarrakoa da. Ezin izan du etorri, baina saria bidaliko diogu, eta nahi badezue irakurriko testua.
Zura zati bat maisuki lantzen du lutierrak, moztu, lixatu. Egurra zeharo abaildua, luma baten gisan, dardara, arien ikara eta kante jondoen deidarra. Stradivarius bat izan zezakeen, baino gitarra bat da, pasioz laztandu jo eta bizitu. Hau aukeratu nuen lenguaiari dagokionez oso polita iruditu zitzaidalako, eta gainera hausnarketa sakon bat dauka oso espazio labur batean, ez? Hori da. Mikrokontakizun hau Maid Erauntz izeneko kontutik partekatu zen, eta honen egilea Maider Erauntz eta Murgil da. Gaur Paulak esan duenez ezin izan du etorri Maiderrek, baina saria bidaliko diogu. Eta bigarren saria, biak maila berean daude. Bai, bigarrena hau da. Maitia, adreilu bat izango bazina bezala erori eta jo duzu gizarte iluna. Nik aldiz luma moduan lurreratu dut. Ez dut etxairik, horregatik naiz arinagoa, esan zidan amonak. Albisteak ikusten genbiltzala nire haserrea sumatu zuenean. Hau ere historiaren aldetik oso polita iruditzen zait, gainera belaunaldien arteko desberdintasun hori nabarmentzen da, eta horregatik aukeratu nuen. Eta honen egilea? Honen egilea Igone Urtaza Maiza da, Bilbokoa, eta okerez banago hemendik dabil, ez? Igone, etorri mesedez. Apa, eskerrik asko etortzeagatik. Hau zureta da. Hori, Paula, emaiozu txeke bat. Beste agorreko dugu. Zorionak. Eta liburuak. Eta igual pasa erdira, ez? Momentu bat argazkiak ateratzeko mesedez. Hemendik, bai. Bale, hori, liburuak. Bale, oso ondo. Paula gerturatu mesedez, a ber. Ez dakit. Denak behiratu eta jazta. Bada, horrela barrido bat egin. Bueno, zorionak Igone zuri, etortzeagatik, eskerrik asko. Bueno, laster ja bukatu beharko dugu, nahi badezu oraindik igual garaiz gaude beste galderaren bat egiteko. Bitartean gogoraraziko dizuet bihar beste saio bat daukagula, beste topaketa bat. Bihar Romina Garber idazlearekin egongo gara. Bera, Argentinar idazlea da, baina Miamin bizi da, Estatu Batuetan, eta online konektatuko da. Pantaila handian ikusiko dugu Romina Garber, Lobizona liburuaren inguruan hitz egingo digu, fantasiasko eleberria da, eta horren jarraipena ere aipatuko dugu, Kazadora liburua. Gaur egungo gizartearen arazoetan oinarritzen diren liburuak dira, benetan oso interesgarriak, adibidez inmigranteen egoerari buruz hitz egiten dute, eta aurrez aurre etortzen zaretenontzat opari txiki bat egongo da, gainera bakizue gaur bezala parte hartzeko aukera izango duzuela zuzenean, eta biharko saioa Sofka Grabowskak moderatuko du, dinamizatuko du. Ostiralean Iria G. Parente eta Selene M. Pascual izango ditugu gurekin, eta haiekin Olympus sagaren inguruan hitz egingo dugu. Eta ostiralean Luma Festivala Mikros lehiaketako gaztelerazko modalitateko irabazleen izenak ezagutuko ditugu. Azkeneko galderaren bat, bai, edo ja hemen utziko dugu? Ez? Bale, Luma Fest jaialdiaren lehenengo edizioaren lehenengo saioa amaitutzat emango dugu, eta orain Paularekin geratuko gara liburuak sinatzeko. Beraz, mila esker Paula etortzeagatik, parte hartzeagatik, beti izango gozea lehenengo gonbidatua, historiako lehenengo gonbidatua Luma Festen, eta laster arte. Mila esker zuei eta zuei ere etortzeagatik.
Eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eskerrik asko etxetik ere parte hartu duten pertsonei. Uste dut galderak oso interesgarriak izan direla eta bihar eta etzi elkarri ikusiko dugu. Gero arte.